Ja, ariketa honetan berriz NPN transistore polarizazio ariketa. Eskatzen digute sarrerako tensioa, 1,7 voltio direla, eta jartzeko transistorearen hiru ereduak eta bakoitzaren ebazpena egin eta ikusteko zein den baliagarria. Baina hirurak ebatziz. Gero eskatzen digute VI sarrerako tensio iturri horren tensio tarteak, hau egoteko moztuta, aktibota, asetuta, eta azkenik VO marraztea sarrerako tensio honintzat. Ariketa hauek denak oso antzekoak izango dira. Nik uste dut, beraz, hemen egin behar dudana edozein balioetako balioko zuen. Vale? Venga, erditik kentzen naiz eta hasi gaitezen. Hau, goraka eramango dut, eta esan bezala, esaten digute, 1,7 voltio baldin baditugu hemen, hau nola egon behar da. Eta probatzeko hiru ereduekin. Vale. Emaitza aktibo izan behar da. Beraz, nik probatu behar du lehendabizi, moztuta. Orduen marraztuko genuke eredua horlaxe, moztuta eta batzi behar dugu. Venga, hasi naitezen. Suposatu behar dut, off dagoela. Off. Kolorea urdina jarriko dut. Kolore urdina zein gustatzen zait. Hau uste dut, bai. Hori da. Suposatu behar dugu, off dagoela. Eta horrela egongo zen. Orduen, VB izan behar da 1,7, VB da 1,7 voltio, eta off ereduaren edo mozketa ereduaren baldintza da VBE izatea 0,7 voltio baino txikiagoa. 0,7 voltio baino txikiagoa. Eta ikusten dugu, ez dela betetzen, zeren VBE da 1,7 ken 0, hau baino aldeagoa. Beraz, ez da betetzen. Not, ok. Suposatu dezagun orain dagoela asetuta. Asetasunaren eredua da hau, diodo hau, BE diodoa gidatzen, 0,7 voltioko iturritxoarekin, hemen hau izango genuke, eta hemen asetuta kolektor eta igorle artean, 0,2, bueno, hemen esaten digute 0,1 voltioko iturritxo honekin, 0,1 voltio iturria, eta hemen 0,7 eta voltio. Eta honen baldintza, asetuta dago. Honen baldintza da, hauxe, IC, izan barko da, beta bider IB baino txikiagoa. Ikusi dezagun, betetzen den edez. Ebatzi dezagun hau. Zirkuito honetan, sare honetan daukagu, 1,7 ken 0,7, IB kalkulatu behar dude. IB izan behar da, V kontrol, ken V base emisor, zati 1.000, amar berbost, dala 1,7 ken 0,7 zati 1.000, eta hau da, bat zati 1.000, amar mikroamper. Bale, orain kalkulatu berut IC. Hau da, IB kalkulatu duguna. IB, eta orain IC kalkulatzen badegu. Izango zen, sare honetan, hogei ken 0,7, venga, kalkulatu ezagun. IC berdin. VCC, ken VCE sat. Dela, zati erresistentzia hori, bost kilomio berdin, hogei. Ja, txukunago ja, marko. Hogei, ken 0,1 zati, 5.000, eta hau ateratzen zait, ja, egin dezagun kalkuladorarekin. 19,9 zati 5.000, zati markatu 5.000. Berdin, 3,88 miliamper, 3,88 miliamper. Bale? Orduen ze baldintza bete beharko du? Ia, base intensitate hau, bider beta, dala, 200, izan beharko da, hau baino txikiagoa. Egin dezagun, ze IC kalkulatuko zen. IB, bider beta, izan behar da, ia 10 mikroamper, 10 exponencial 6 minus bider 250, berdin 2,5 miliamper, 2,5 miliamper. Eta betetzen da daukagun intensitatea kolektorean hau baino txikiagoa dela, ez da betetzen. Beraz, ez dago asetuta, probatu ezagun, aktibo. Orduen, aktibo goteko, ia zer egin behar dut hemen, eredu, ia, xaguarekin, eroso garituko naiz, hau ezabatu behar dut, ezabatzeko, marko, ia, horrela xe, bai, hau ezabatu, bai, eta berriz jarriko dut laukitxo bat,
hau beraz, amentxe, laukitxo bat, eta hemen jarri behar dut orain, eskutuzta, jarri behar dut orain, aktiboaren eredua, hemen 0,7 voltioko iturritxoa, diodori ondagolako, eta hemen intensitate iturria, 0,7 voltio, eta hemen intensitate iturria, bueno, ikusten da ez, nahiz zakarra geratu, intensitate iturria, beta bider IB. Hau beta dela, orduan aktibo. Eta hemen baldintza, izan behar da, VCE da VCE sat baino altuagoa. VCE sat baino altuagoa, hau da, ikusi beharko duguna. Orduan, egin behar dudana da, zirkuitoa batzi. Ia, sare honetan, IB da aurreko kasuan bezala. V kontrolkena hau zati hau, 10 mikroamper, sare berdina delako. Eta orain IC kalkulatu behar dut, beste sare honetan, maila honetan, ez. Intensitate iturri daukagunez, IC kalkulatu dezakegu zuzenean. IC izan behar da beta bider IB, eta hau ere kalkulo emitxin duken, eginda, 2,5 miliamper, 2,5 miliamper, eta orain geratzen zaiguna da VC kalkulatzea. Orduene hogei ken hemen erretzen dena, izan behar da VC. VC izan behar da VCC ken IC bider RC, eta hau ateratzen da, 2,5 miliamper, 0,002 bider 5 mila, 12,5, hau da 12,5, hogei ken 12,5 voltioz berdin, 7,5 voltio da VC. Beraz, betetzen da, zirin, hemen diko nutza 0,1 voltio ditugu 0,1 baino gehiago, hoi da, okei. Aktibo dago eta zirkuitu honen ebazpena hau izango da. Vale, zer gehiago aldetzen dute. Zehaztu V kontrol sarreraren tensio tarteak eredu bakoitzan. Ia, tarteak, tensio tarteak. Ia, kenduko nahi zer ditik? Ez, hemen txebertan egingo dut. Orden, V kontrol, B atalean. V kontrol, 0,7 voltio baino txikiagoa denean, ikusten duze, diodoa, transistora, moztuta egon behar dela. Hori argi dago, ez ba? Hortik gora aktibo egon behar da. V kontrol 0,7 voltio goraka dagoenean aktibo. Baina noiz arte, zen hau iku behar dugu, hau handitu behar da, eta hau asetu dezakegu. Noiz arte. Ze tensiotan gertatu behar zaigu, aktibo asetasun pausua. Orduen, mugan izan behar dugu. Base tensio bat, jartzen digula hemen kolektore tensio bat, geisten duela kolektore tensio 0,1 voltio arte. Hau da, mugan izan behar ditugu. Bi baldintzak betetzen direla, baldintza hau betetzen dela, eta hau 0,1 voltio izatea. Orden, kalkulatu behar dut ze kolektore intensitateak egiten du hau 0,1. Bale, hori ize izango zan. Hogei, ken 0,1, bueno, hori egin du ez, ken 0,1, zati 5.000, 5.000, nahi guztan zait 5 bider 10 berriru, zeizek egiten du, hemen genukaren, eta 3,88 miliamper, 3,88 miliamper. Orduen, ze intensitate basek ematen du hori? Pues hori zati beta, ze ibek ematen du intensitate hori? Ba, ize hori zati beta, ize zati 250, eta hori ateratzen da, ia. Egin dezakun, 0,003 zati 250, da 15,82 mikroamper. 15,82 mikroamper. Osa, intensitate base honek eragiten du aktibo gunean intensitate hau, eta justo asetzen zaigu intensitate horrekin. Orduen orain, ze V kontrolek eragiten du intensitate hori? Pues kalkulatu ezagun. Ze V kontrolek egiten du hori? Ba, hau izan behar dugu. Maila hau egiten badut, ia, V kontrol kalkulatzea nahi duguna, ken 0,7. Zati daukagun erresistentzia hori, 1.000, hau da berdin, kalkulatu dugun intensitate hau, IB hau, jarriko dut zuzenean bai. Eta mikroamper. Vale, eta hemendik kalkulatzen dugun tensio hau, izan behar duguna intensitate base hau izateko, jartzen duela intensitate hau, eta asetzen digula. Eta hemendik ateratzen da, V kontrol, gutxi gora bera, nire atera zait, 2,3 voltio. Beraz, tensio tarteak hau izan behar dira. Kontrola, hau baino altuagoa denean, baina 2,3 voltio baino txikiagoa den bitartean, aktibo dagoenean. Hemen digora,
asetuta. V kontrol denean 2,3 voltio baino altuagoa asetuta. Hausek izango ziren atal honen erantzunak. 0-tik 0,7 moztuta, 0,7tik 2,3ra aktibo, eta hortik gora ja asetuta. Beraz, egin dezagun orain eskatzen digutena. Eskatzen digute orain, funtzio bat ematen digute, 30 biderte. Esaten digute, grafikoki erakusteko, ia marko, ia. Venga, horra xe. Grafikoki ia noa izango dan, ia amitxi, behar dut. Denboran, eta 1 milisegundo arte, esaten digute, ia, irudikatu behar dut, VI, dela 30 biderte. Bale, 30 biderte. Hau jarri behar dut hemen. Demagun, 0, segundotan dugula 3 voltio. 3 voltio. Orduen, VI baldin bada hau. Irudikatzia hemen, irterako tensioa dela VC. Ontarako beste kolore bat hartu behar dut, baina, bueno, tarteak ikusi dituzu. Ia, 0, VI 0 zazpi arte, osea, onutzaino, hau, egon behar da, moztuta. Off, egon behar da, edo hemen jarri dezakegu. Off. Hori baino txikiagoa den bitarte. 2,3 arte demagun hemen dagoela, 2,3, onutzaino, ez dakit. Hemen egon behar da, aktibo. Aktibo, tarte honetan dago, aktibo. Eta hemendik gora, asetuta. 2,3tik gora, asetuta. Orduen, tarte bakoitzan ikusi dezagun zenbaden VO. Vale, moztuta dagoenean, VC da kolektore tensioa intensitaterik ez dago, berda, zeben maksimo izan behar dugu hemen kolore bat hartu behar dugu. Eta irtera egon behar da, 20 voltiotara. Onutzaino, 20 voltio egon behar da. Gero, asetuta dagoenean, VC 0,1. Osa, hemen txigon behar da, 0,1. Hemen txigure gora, gutxi gora, 0,1. Eta tartean lineala da. Eta tartean, aktibo den bitartean, eta VI gora doanean, VC jeitsi egin behar da linealki, gure ereduei jarraituz. Horrela, ia, hemen, ia, marra bat egin dezakedan. Egin dezaket, ia, mendik, ez, marra zuzen bat nola da. Connection line, hauxe ez. Ez dituzten, ia, ateratzen zaidan. Ia, P, korria, ia, ateratzen zaidan. Hemen txek genuen 0,1. Eta hau, horrela izango zen. Gutxi gura bera, ikusten duzu da, bale, ondo eginda horrela izango zen. Moztuta dagoenean 20 voltio, asetuta dagoenean 0,1 eta tartean aktibo denean jeitsi egiten da VI goraka doanean. Hau izango zen erantzuna.